Jaun Andreok, ongi etorri aurtengo Anton Abadia sariaren ekitaldi honetara. Euskararen normalizazioaren aldeko lanetan nabarmendutako pertsona edo elkarteen jarduna saritzen duena. Aurreko guztiak bereziak izan badira ere, aurtengoa are eta bereziagoa zaigu. Lehen aldiz, aurrez aurre, ez zaituztegulako izango hemen, Gipuzkoako Foru Jauregian. Dena den eta zailtasunak zailtasun, hemen gaude aurtengo saria zinez merezi duen pertsona bati emateko. Pello Jauregi irakasle eta ikerlariari. Eta Euskaraldian, bete-betean, bistan da, sartuta gaudela egingo dugu gainera. Aintzatespen egun honetan, gaur gurekin solasean izango ditugu ere, Kike Amonarriz, Topaguneko lehendakaria, Estibaliz Alkorta, Eusko Jaurlaritzako Euskara Sustapeneko zuzendaria, eta nola ez, Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia. Baina ura handitan sartu aurretik eta erritmoa hartzen joan asmoz, musika apur bat, zuekin, Alos Kuartet eta Oinutsik pieza. Kike Amonarriz, Topaguneko lehendakaria, arratsaldeon. Arratsaldeon. Estibaliz Alkorta, Eusko Jaurlaritzako Euskara Sustapeneko zuzendaria, arratsaldeon zuri ere. Bueno, 2020ko abenduaren 1 gaur, Euskaraldiaren 2. edizioan gaude, etzi damu, amaituko da aurtengo hau. Eta hain zuzen ere, zuek ordezkatzen dituzuen Topagunea eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetza Euskaraldiko antolatzaile eta kudeatzaileak dira, Gipuzkoako Foru Aldundia eta beste erakunde batzuekin batera. Gogoratuko dugu Euskararen normalizazioaren bidean hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa sozial erraldoi honen lehen edizioa 2018an izan zela. Orduan jantzi genituen txapa hauek, ezta? Hau bizi eta belarri prest txapak lehen aldiz gehienok eta gehienok diot
Izan ere, Lasarte Oriako herritarrek ezagutzen zituzten ahobizi eta belarri prest txapak, 2016an bertan egindako ekimenetik etorri baitzen ondoren Euskaraldia Euskal Herri osora, eta zuzeu, Estibaliz, Lasarte Oriarra izanik lehen ahobizietako bat izan zinen. Zentzu horretan Euskaraldiak zuretzat baldu zentzu berezirik? Askotan indiate galdera hori, eta berdina esaten dut, bai, ilusioa igual handiagoa egite guri, Lasarte Oriatarra zuk esaten duzu modun, 2016an sortu zen, lehen aldiz, ahobizi eta belarri prest figura, eta izan zen, 4 urtean behin, herrian egiten den, ospatzen den maratoiaren testu inguruan. Izan zen 40 ordu euskarazeko maratoia, pasa genuen 40 egun izatera, eta 2 roloiek erabili egin ditun. Orduan bai, ilusioa handiagoa iteigu, maila pertsonalean, hori da, bai. Zerbait kutxuna izango balitz. Bai, ikustea gauza da, herrian bizitzea hori, eta beste da, herritik kanpo ere bizitzea, ez? Ja da, gasolindia jun, edo Gasteizea jun, eta ja txapak ere ikustea, orduan bai ilusioa eta gaina harrotasuna ere. Baita ere. Herri ekimen batean parte hartzaile gisa, ala erakunde publiko bateko arduradun gisa, ez dakit, Euskaraldia bezalako ekimenak desberdin ikusiko dira, ala? Maila pertsonalean berdin, bizipena berdina dira, herrian, lanean, baina hori bai, herri ordezkari bat zaien hainean eta ardura badaukazun heinean, badakazu motxilan, ardura hori, erantzukizun hori, ondo ateakote dan, ausartegia izan naiz, gauza bada herrian antolatzea edo herrian sustatza gauza bat, eta beste Euskal Herri osora salto matea. Eta hor bat zeon ardura bat, ardura, erantzukizuna, eta alde hortatik, ilusioarekin, baino ardura hori motxilan. Ardura, motxila aipatu ditu Estibalizekike, zure kasuan iaz jaso zenuen Euskaltzaleen topaguneko lehendakari ikargoaren ardura, eta aurtengo Euskaraldia ez da erronka erraza izan, baina zailtasun guztien gainetik egingo zela erabaki zenuten. Nola ikusi dituzu jasotako erantzuna eta implikazioa? Nik uste lehenengo nabarmendu beharrekoa da, egin egingo dela, ez? Eta maiatza bukaeran, apirila hasieran, HPS-ek eta topaguneak izan genuen elkarrizketetan ikusten, berehala ikusi genuela argi, egin behar zela. Ezin genuela, hau pasatzen utzi eta hutsune bat sortu, euskara komunikatiboki desagertzeko arriskuarekin, ez? Alde horretatik, nik uste, azierto handia izan zela, erabaki hura, eta gero, zailtasun, zailtasun handiak izan dira, nik uste lortu dena alde horretatik ikaragarria dela, ez? Ikusi delako badagoela herrigoko bat, hizkuntzaren biziberritze prozesu bat bultzatzeko, zailtasun guztien gainetik. Ikusi dugu gaina herrigogori oso zabala dela, Euskal Herri guztian, sektore askotara iritsi dela, baita zailtasunak pairatzen ari dituzten sektoretara ere, ez? Eta hor ikusi dugu, bai, norbanako gisa zenbat, milaka eta milaka personek beharriro eman duten izena, batzuk nola idian parte hartzen ere despistauta bizen eman gabe, horrekoan eman zutelako, eta nire txapa daukat, eta hori gare bai. Eta gero, 25.000 arigune sortu dira, egoera honetan. Hori ikaragarria da. Euskarak urte batzuk bide gurutzean daramatzala, hori, zure azken liburuan ere horretaz diharduzu, eta entzun dizugu behin baino gehiagotan, hemen bertan, duela 5 urte, Abadia saria jaso zenuenean hain zuzen ere aipatu zenuen, eta ez zara hori esaten duen bakarra. Azken hilabeteetan, pandemiaren ondorioz, entzun izan den gauza bada, egoera hori areagotu egin da? Nik uste dut, bide gurutze horretatik ateratzeko palanka batzuk ikusten ari garela. Euskaraldia da horretako bat. Euskaraldia formato berria eta berritzailea dela, eta hizkuntza bizi berritzearen sustapenari begira klabe oso esanguratsuak eskaintzen dizkiguna. Eta esango nuke, hor badaola elkarlanaren palanka hor daukagu ere norbanakok, gizarte eragilek eta erakundek batera konpromisoak hartzea eta aurrera pauso sakonak ematea, eta iruditzen zait beste palanka badela, erabilera eta ulermena erdigunean jartzen dituela. Ulermenaren universalizazioaz oso serio hitz egiten ari gara ikusten dugulako, eta hori ariguneak dira horren froga garbia, denek ulertzen bali badugu, aukerak biderkatzen dira.
Eta uste hori ere Euskaraldiak ekarri duela. Alde horretatik esango nuke, orduan esaten nuen bezala, aukera handiak ditugula bide gurutze honetatik ateratzeko, baina arriskuak ere baditugula. Eta pandemiak erakutsi dizkigu. Pandemiak erakutsi digu, hainbat kasutan, zein ahul gauden, zein zaurgarri dauden, eta kontzientzia hori, gogo hori, auto hori elikatu behar dugula, eta elikatu behar dugula maila individualetik hasi, eta erakundeetan eta gizarte eragileetan. Erabilera, ulermena aipatu dituzu, euskara ezagutzen duen gero eta jende gehiago dago, aldiz erabilera, ez da, bultzatzea eta edatzea da egun aipatu dugun bide gurutzean aurrera egiteko erronketako bat Estibaliz, eta ez txikia. Bai, hoi da erronka nagusia orain, ez? Orain dela 20-30 urte beste erronka batzuk genitun, jakintza eta ulermenan aurre pauso handiak egin ditugu hezkuntza sistemai esker, baina hemendik 10-15 urtetara beste zelai joko batean egongo gea, ez? Peioren hitzak hartu ditut oraingoan. Bai, orduan hemendik 10-15 urtetara ja ez da aitzakiarik egongo, euskara nahi den momentuan edonorekin da hitz egiteko, ez? Orduan, lehenengo ulermenaren unibertsalizazioa ezinbestekoa da, eta ondoren autu kontziente bat egin behar da. Nahiz eta aukera guztik zure eskura eduki, autu kontziente bat ere egin behar da, ohitura batzuk aldatzeko, eta horrez gain ere edukiak eta edukietan ere asmatu egin behar da. Autu kontzientea hori beti ezin dalako. Eta ze garrantzi dute zentzu horretan aipatu duzu Pello Jauregiren beste zelai jokoaren ideia hori, beste eszenatoki baten ideia hori, erabilera sustatzeko lanetan, Pellok egindako ikerketa lanek ze garrantzi dute? Pellok egin duen ekarpena izan da batez ere, jarri du fokua ulermenean, ez? Ulermenean jarri du fokua, eta hoi dalako gakoetako bat, ez? Eta ulermen eta zelai joko hori bermatu ezkeo, hezkuntza ohituretan jarri da fokoa, ez? Bai, hoengo kasuan, Euskaraldiaren ekimenean bai helduen gan jarri da fokoa, baina gaztengan ere hori ere posible da. Hezkuntza ohiturak ere astindu bat, inertzia batzuk ere astintzea, ez? Gazteak dira, umeak igual dira gehien erabiltzen dutena, geho ja 30 urtetik gorakoak, dago epe bat, ez? 12, 16, 17 hor aldaketa dauna. Eta nik uste hor, gazteak egin behar ditugu ez bakarrik parte hartzaile, baizik eta eragile bihurtu behar ditugu, protagonista egin, ekimenen guztien protagonista egin. Eta nik uste hor ere beste erumu bat zabaltzen dena, ez? Gazteen parte hartzea, gazteen protagonismoa nola indartu, zelai joko hontan, ez? Ze esango zenuke Kike, gazteen parte hartze horri buruz, gazteen hizkuntza ohiturak berebiziko garrantzia du erronka honetan. Pello Jauregiren aportazioa ere hor dago gazteen hizkuntza ohituren ikerketan, aldatzeko egitasmo horietan. Zer gehituko zenuke zentzu honetan? Ni behar bada gehituko nuke askotan helduok joera handia daukagula gaztei behiratzeko eta esateko zuek gazteok eta gazteok egin behar dezu, eta anekdota bat kontatuko dut, Galtzaundiko zuzendaritzan, Galtzaundi euskara taldeko zuzendaritzan, suerte handiz gazte kuadrilla handi bat daukagu, eta irailean, kursoko planak eta zer landu behar zen eta eztabaidatzen eginen batean, bakoitzak proposatzen zuen, zer landuko zenuke. Eta orduan, zuzendaritzakide gazte batek esan zuen, ea nola lortzen dugun helduek euskara gehiago egitea. Eta nik uste hori ere badaukagula. Azken batean, helduok sortu behar ditugu baldintzak gazteek euskaraz egin dezaten. Helduok eman behar dugu ejemplo gazteek euskara gehiago egin dezaten. Hori egiten dugunean, joan gaitezen gazten gana eta pixka gehiago bultzatu, ez? Eta horrekin esan, gaztekin egiten den guztia ondo dago, baina kontuz, helduok esaten dugunean zuek gazteok, kontuz horrekin. Berrikuntza eta ikerkuntza, Pello Jauregiren proposamenetan beti ematen diren balioak dira. Zein garrantzi dute euskararen erabilera sustatzeko ekimen arrakastatsuak gauzatzeko garaian?
Ba, handia, Bai. handia esango nuke. Ekimen arrakastatxoak handia gote. Baina hor, Pello bezalakoek egindako lan eskerga nabarmendu behar dugu. Eta nik uste dut gaur oso pozik etorri garela Abadia sarietara, Pellok egin duen lana aitortzen delako, ez? Eta Pellok egin duen lana ez da ohikoa. Unibertsitatetik jakindu, bere jakinduria, bere esperientziak, bere ikerketak, bere intuizioak, praktikara eramaten, uztartzen euskara taldeekin, uztartzen udalekin, uztartzen mugimendu euskaltzalearekin, idea batekin ikerketa eta praktika. Praktikatik ikerketara eta salto berri batzuk eman. Eta iruditzen zait hori gehiegitan errepikatu beharko litzatekela, baina Pellok egin duela, ez? Eta ekarri digula ere ikerketaren garrantziaren kontzientzia, ekarri digu egiten dugunaren analiziaren kontzientzia, eta askotan esaten dugu, ez Euskal Herriak makina herramienta esportatzen du, baina badaukagu, IG mailan ere, soziolinguistikan esportatu litezken hainbat esperientzia, eta hau da hauetako bat, ez? Horregatik da gaur hain pozgarria hemen egotea. Ideia horrekin geratuko gara, IG hori esportatzea, soziolinguistikan, Kike Amonarriz Topaguneko lehendakaria eta Estibaliz Alkorta, Eusko Jaurlaritzako Euskara Sustapeneko zuzendaria. Eskerrik asko bioi, eta geratu apurtxo baten, orain Alos Kuartetek beste pieza bat eskainiko digu, Daniela izenekoa. Gipuzkoako Foru Aldundiak Pello Jauregi Etxaniz irakasle eta ikerlariari emango dio aurtengo Abadia saria, epaimaiak aho batez hala erabaki ostean. Euskaraldiaren teorizatzaile gisa Jauregik egindako ekarpena aitortu dio epaimaiak bereziki.
Pello Jauregik egin dituen gogoeta eta ikerketetatik dinamika sozial bat sortzeko gaitasuna izan duela ere nabarmendu du. Konbinatu ditu ikerketa teorikoa eta praktika, ulermenaren gaineko ikerketan aritu baita, eta hori lortzeko klaseak emateraino iritsi da. Bere ikerketarekin oinarri sendo bat eman dio gizarte ekimenari ikertu, egin, neurtu eta ebaluatu, eta 3 hilabetera berriz neurtu. Guzti honetaz, ondo eta sakon jakin badakite, ondorengo lagunek. Lehena bera nola ikasi zuen euskeraz, 20 gutxi urterekin, horrek markatu zuen esperientzia horrek, hizkuntzen erabilera eta hizkuntzen ikaskuntza prozesuak ikertzeko. Eta esperientzia horretatik abiatuta, gerora, dela 25 edo 21 urte tesia egin zuen. Talde natural batekin, kuadrilla batekin. Urrengo urrats izan zen kuadrilategi egitasmoa, nerabekin hizkuntza ohituren aldaketa azterketa egitearena, eta horre hainbat ondorio eta aztertu zituen, eta atera zituen, eta kimoietetik gero asko zabaldu da erreka sortu zen horretatik, erreka asto edo erreka txiki gero oso handiak egin direnak, ezta? Nik uste Lasartek aukeratu zula Pello lehenago, gero uste gure artean gustora xamarribili izan dudala. Ez dakit, nik 30 urte baino gehiago dira, Pello ezautu nula, eta hasieratik sentitu genuen elkarrenganako feeling linguistikoa, eta gogatzen naiz, 80-garreneko hamarkadan, famili transmisioa berplanteatzeko saio batzuk ingen itula, gero kuadrilategi egitasmoa Lasartera ekartzea proposatu genion. Pellok ez du lertzen unibertsitatea eta katedrak eta zeak aldare moduan. Beak saiatzen da hor sakontzen bere mundu propio bezala, baina gero hori ez du lertzen elite baten ezaugarri bat bezala, baizik gero hori praktikara nola eraman edo gizartearen lotura hori nola egin, ezta? Beraintzako ikerketa izan behar duela beti ekintza edo praktika egin lotuta. Hau da, esku hartze bat izan behar du. Euki behar du gizarte konpromiso bat. Berako oso ondo uztartzen ditu hainbat disiplina, soziologia, pedagogia, psikologia, linguistika, hori teorizatzeko, eta hori da nik uste ekarpen akademiko handia, eta horrekin batera, ez lehenago edo bego, horrekin batera, hori probatzea, frogatzea, esperimentatzea. Bere doaien artean badagola, behagoatzen naiz behin zapatistak eta Mexikoko kultura, eta esaten zuen hor bat zeudela kultura hartan los escuchadores, ez? Jendea dakina, arreta ondo jartzen da jasotzen jendearen benetako ideiak zein dian, ezta? Eta, Pello badu alde hori, nik uste escuchador hona dela, baina gero aldi berean da pentsalari bat, ondo jartzen da entzuteko, baina gero berea garatzeko bada arima libre bat, berean sakontzen du, sartzen da, eta hor garatzen du berea. Ez da, orduan nik uste lotura hori kombinaketa polita dela, eta hor ikusten dira emaitzak, ez? Esango nuke indarra jartzen dula beti kolektiboan, jartzen dula ahozkoan, eta jartzen dula eremu informaletan, familian, lagun artean, kalean. Hizkuntzaren berreskurapena ulertzen badeu hizkuntza ohituren aldaketa masibo kolektibo bat bezala zaila da. Eta orduan horregatik behar ditugu Pello bezalako ikerlarik, teorian jantzita daudenak, baina aldi berean ameslariak, sortzaileak eta errealitatera salto egiteko prest daudenak, ez da. Pello Jauregi, arratsaldeon eta zorionak. Eskerrik asko. Bideoan ikusi ditugun hauek, Iñaki Arruti, Pablo Suberbiola, Asier Ruegun, zer dira lagunak, ideak, konplizeak? Dana. Bai, ikusi dut eta emozionatu naiz. Unkituta zaude, ezta, horrelako hitz ederrekin. Eta zer esan nahi du zuretzat Abadia saria jasotzeak? Oso eskertuta nago biztan da, baina nik konturatzen naiz eta saria personalizatu izan, niri eman lagun hauek guztiak daude atzean. Haientzat ere saria. Oso ondo. Gogoratuko dugu, Pello, pedagogian lizentziatua zarela, Salamankako Unibertsitatean, Hezkuntza Zientzietan doktore, Euskal Herriko Unibertsitatean, kuadrilategi egitasmoaren sortzailea,
eta soziolinguistika klusterrak martxan jarritako Aldaitz ikerketaren zuzendaria, besteak beste, egun Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza, Filosofia eta Antropologia fakultateko irakasle. Bai, horra da, bai. Hizkuntza ohiturak aldatzeko dinamika berriak sortzeko lan horretan, zenbaten ahalegina dago, zenbat errekastoren emaria da beharrezkoa? Bueno, aspaldian hasi nintzen hainbat ideia jorratzen. Ni euskaltegien mundutik nator. Aekan egon nintzen 12 bat urte, irakasle, didaktikari, eta ziklo horren bukaera gisa batezi doktorala bertan egin nuen, bide berriak jorratzen. Bide horiek gerora ekarri zuten kuadrillategi egitasmoa, aportazio bat, nolabait planteamendu bat, hizkuntzak ikasteko eta hiztunak eskuratzeko, segurazko kuadrilla bat, toki interesgarriagoa da, eskola bat, euskaltegi bat bera baino. Geroztik nire ideia pixkat eskutuan gelditu ziren, ez duten desarrollo handirik izan urte desentetan, baina azkeneko 10 urtetan berriz agertu dira, idei horiek, jende askorentzat interesgarriak izan dira, eta azkeneko 10 urtetan batez ere soziolinguistika klusterari esker, Pablo Zuberbiolari esker, eta pixkat bultzatu genuen Aldaitz egitasmoa, euskararen erabilera bultzatzeko lantokietan. Han metodologia batzuk prestatu genituen, eusle metodologia, ulerrizketa metodologia, eta orain dela gutxi, 3. metodologia prestatu dugu, ulersaioak metodologia, eta metodologiak prestatu, lantegi eta esperientziak egin, datuak bildu, hausnarketak egin, eta orduan ziklo praktiko, teoriko horretan murgildu gara. Eta hor prestatutako ideiak eta instrumentuak, Lasarte Horiako lagunek, Iñakik, hor salzero nagusi gisa, zergatik ez ditugu esperimentatzen, kalean ere, bai ez bakarrik lan munduan, deitu ninduten, eta hor urte bete zibile ginen lanean, gero Lasarte Horian egin genuen lehenengo esperientzia, eta hortarako sortu genituen figura berriak, Belarri Prest, eta bar. Eta hori izan zen, nolabait ez esperientzia arrakastatzua, baita ere ikertu genuen, ikusi genuen zer ematen zuen. Hain zuzen ere, Pello, iruditzen bazaizu, entzun egingo dugu, zer dioten, aipatu dituzun metodologia hauetan, parte hartu dutenek ondorengo bideoan. Sorpresa. Esango nuke, Pello egiten dagoen ekarpena dela, bai, badauka oinarri, edukizko oinarri eta oinarri ideologiko oso potente bat azpixan, baina nolabait horren praktika eta hori, praktikara eramaten den hori, da oso sintetikua eta oso emaitzera begira doiana. Belarri Preste izatea, azken finean da aukera, ezta? Eta bueno, pixkanaka konturatzen zea posible dezula dakizuna botatzia. Eta, bueno, beldurra galtzen dezu, beldurra edo, eta azten zea hortaz horretan murgiltzen. Venga, hemendik aurrera danokin bi euskeraz, danok. Baina danok hori horretan diluitzen da responsabilidadia. Eta horren normalien askotan atetik urteten gauenien danok antzera jarraitzen gauen. Inok ez zauelako hartzen rol aktiboago bat. Kontua zer da, Aldaitzek proposatzen dauena da, pertsona batzuk direla eusleak, eta eusleak dira edozein egoeratan talde horren barruan beti euskara zingo da bienak. Hau da, zu nire erdera zinzeike, baina nik euskara jarraitu got. Da, pixkat, Belarri Prest eta hau bizi rolen kontu hori ez. Hor dago iraultza. Aurtengoa da, hau bizi. Hau bizina, bai, beldurrarik gabe, edo beldurrarekin, baina, egin behar dut, eta hori da motivazioa da euskara ikasteko edo jarraitzeko, ezta? Zeu izan zinen honen
ideologua, beste askorekin batera, Pabloren aportazioa be hor dau, egisa da, gainerako aholkularitzak eta be lagundu gauela bide honetan, baina eskerrak emun bihotzu hau, benetan, ni uste dut hori asmatu inzauelako, bizionario punto bat eukizauelako, eta gainera bai azalpenetan eta bai elkarrekin lan indauelako betik euki izan duzu horre irripartxo horrek, hori egitza zen lagundi izan dozkuna, honetan sinistera eta praktikara eramatera. Eskerrik asko. Horre irribarrea aipatu du, begietan ere nabaritzen zaizu irribarrea. Belarri prest izatetik, hau bizi izatera pasaden lagun batek bere bizipenak kontatu dizkigu, horrentzun dugu, beldurrak kendu, ala beldurra eta guzti, euskaraz jardun, hori dela gakoa, ez da? Hori euskaraldiak ahalbidetzen du. Aditu bezala horrelako egitasmo bat martxan ikustea, zer da zuretzat? Poza ikaragarria. Bakizu, lan egiten duzunean eta ikusten duzunean jendearentzat sortutako tresnak baliagarriak direla eta gero poza ikaragarria da, oso pozik nago. Baina ez personalki, nik uste dut kezka da euskararen erabilerak nola egingo duen aurrera eta, batez ere poza ematen dit ikustea azkeneko urtetan berreskuratu dugula ilusio puntu bat, galdu samarra geneukala igual ziklo bat agortu da, idilari gabe geunden, edo ordura arte egindako bideaek ez duten gehiago ematen, nolako sensazio bat erabileran ez genuen aurrera egiten. Orduan, sortu ditugu beste tresna batzuk, beste idei batzuk, beste aukera batzuk, zabaldu zaizkigu beste aukera batzuk, eta somatzen dut ilusia inguruan, eta horrek ere nire ilusia ematen dit ikaragarria. Euskararen normalizazioan, zein puntutan gaude? Nik batutan esaten dut, oraindik euskararen normalizazioaren partida, pixkat kirola balitz erabilera, kirola futbol partido bat, oraindik partida ez dela hasi. Oraindik gabiltza entrenamendutan. Egia da, partida iristen denerako entrenatuak egon behar duela, entrenamendurik gabe ez dago partida irabaztia, baina oraindik ez da partida hasi. Eta partida ez da hasi, oraindik ulermena ez dagolako universalizatuta. Alegia, gure ingurune askotan, talde askotan, oraindik badaude personak ulertzen ez dutenak, eta hori dagoen bitartean euskararen normalizazioa, euskararen partida ezin da hasi. Eta zer baldintza bete beharko lirateke partida horri hasiera emateko? Bera, nik esango nuke aurtengo edizioan dagoen konzeptu berria Arigunearena oso ondo biltzen duela zeintzuk izango liratekeen gutxieneko baldintzak euskararen normalizazioaren partida hasteko. Zer da Arigune bat? Arigune bat da espazio kolektibo bat, nun denek ulertzen dute euskeraz. Eta espazio horretan sortzen da konsensu bat, nun euskeraz egin nahi duten pertsonek euskeraz egin dezakete erabateko lasaitasunarekin. Nolabait, euskera egile horiek euskeraz egingo dute denekin, baina badakite horrela aritzeko zilegitasun soziala daukatela besteek ongi ikusten dutelako beraiek horrela jokatzea. Eta orduan euskeraz jokatzen, euskara erabiltzen hasten direnean, euren ingurunean sortzen dute dinamika berezi bat eta modu naturalean bestei euskaraz egiteko behar naturala sortzen diete eta poliki-poliki euskararen erabilera nagusitzen hasten da modu natural batez. Iruditzen bazaizu, Gipuzkoako Foru Aldundian, hain zuzen ere 180 arigune osatu dira, eta lan horretan, ibili diren teknikarien gogoetak hurrengo bideoan entzungo ditugu. Oso ondo. Niretzako Pello izan da
irakasle bat bere ideietatik, bere intuizioetatik eta abiatuta jakin izan duna ideia horiek praktika jakin batzuekin lotzen, ez? Eta iruditzen zait guk asko jan degula hortik. Gero gure programetan eta asko islatu degula Peioren lan intelektual hori. Zestu iruditzen, gane? Bai, nik uste dut Aldaitz proiektuan hasi ginenean lanean, bueno, ja berak maila teorikoan bazeuken ja lanketa bat egina, aldez aurretik ere, eta lanketa horretan netzako oso ideia interesgarria izan zen, zera ez, jarrera urratzailea eta jarrera egokitzailea, eta ez, ideia horietatik abiatu zen, eta batzutan ez geha jabetzen, baina egia da horrela jokatzen degula. Azkenean eraman egiten gaitu, ez, jarrera garbi bat eta aktibo bat dauken pertsona horrek markatu egiten du, ez? Eta pixka bat, nik uste dut hori izan dela bere bai eusle metodologiaren zera, ez? Oinarria, ez? Mila eta 100 langile, ikaragarrizko datu ona iruditzen zaite. 180 ari gune, ze izan du hor, ze faktore dago horrek hainbesteko arrakasta izatea? Otsailen diputatu nagusik emantzun agindue edo ze iruditzen zaizue? Hasiera horrela eman genion, erabaki hartu zuen Aldundiak modu aktiboan parte hartuko zula Euskaraldin, eta bueno, langile guztiei eman zitzaien horren berri, ez? Eta horrek lagundu zuen hasiera on bat ematen, da gero nik esango nuke arrakastaren gakoik importantena izan dela, lortu degula sare bat sortzea, Aldundiko departamentu guztietan, hainbat langile inplikatu ditugu, hasi ginen pixka bat arduradun zerbitzuburuetatik lanean talde bat, batzorde bat sortzeko departamentu bakoitzen, eta nik uste jendeko oso ondo erantzun dola. Bai, gure artean banatu genituen departamentuak, eta nik uste gainera azkeneko kontuan hartuta Aldundiak 1000 langile dituela eta denen gana iristea zela helburua, egin dugun sare hori dela arrakasta lortzeko gakoetako bat nabarmen. Bigarrengo ekitaldia izan dela Euskaraldina, eta orduan jendeare, jendek ezautzen zuen gai eta... Bai, pixket igual hori ere, baina nik uste batez ere, nik uste balioa dakana da, 1200 langileak borondatez eman dutela pauso hori, ez dela izan zerbitzuak behartuta, ez da gutxioik ere, eta nik uste horrek ematen diola sekulako indarra eta sekulako balioa. Azkenean Peiorena izan da teoria aplikatua. Hori da, teoria aplikatua izan da, eta nik esango nuke metodologia jakin batzuk asmatzen, eraikitzen jakin duela, eta esango nuke direla errez aplikatzeko moduko metodologiak, ez? Nik uste bere arrakastaren zeatako bat ere hori dala, ez? Erraz aplikatzeko moduko metodologia direla aipatu dute bideoan, beste ideia interesgarri asko ere aipatu dituzte. Ikerketan zorroztasuna bai, baina beti emaitzak, Pello, beti teoria praktikan jarri ahal izatea hori puntu garrantzitsuak dira zuretzat, ezta? Bai, nik esango nuke gure metodologia simpleak dira, baina ez da simplikeriak, da, nola esango, simpletasuna fenomeno bat aztertzen denean, normalean oso gauza komplejo izaten dira, variable asko. Orduan batzutan egiten ditugu oso diseinu komplejoa gauza askokin, baina horrela oso zaila da zabaltzea, Hobe da klabeak aurkitzea, eta klabe horien inguruan gauza simpleak egitea, eta hori izan da gure lana. Itxura simplea da, baina horren atzetik egon da lana handia, justo gelditzeko klabe esaktuekin, ez gehiagokin. Eta hori izan da, ustez, zabaltzearen, arrakastaren puntuetako bat. Gipuzkoako Foru Aldundian gaude, Abadia Saria Pello Jauregiri emateko ekitaldian, eta hasieran esan bezala, Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusia ere solaskide izango dugu. Olano jauna, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon, bai, oso ondo, gustora. Hasteko, Euskaraldian gaudenez eta Euskaraldiaz ari garenez, ariketa kolektibo honetan bizipenek duten garrantzia ikusita, zuri ere bizipen bat eskatu nahi dizut,
Gipuzkoako diputatu nagusiak ze hizkuntza ohitura aldatu duen, zein klik egin dion buruak Euskaraldiari esker? Nik esango nuke Euskaraldiak eman diola bidea Euskaldunok sentitzen duen behar bati, ez? Eta hori islatzeko anedota deskatzatik gaztu ez, eta bat nik garai batean bloga idazten nuen, blog batean sartzen dituen edukiak, eta gogoan daukat, bendela 10 bat urtela sartu nuela eduki bat, eta da anai batek kontatu zidan anedota, gertatu zena Goierri inguruko gasolindegi batean. Ematen donez, sartu bentzan, gasolina sartu zuen batez, eta saltzailearekin hasi bentzan izketan, eta esan omen zion, 3 mesedez. Eta besteak esan omen zion, no le entiendo. Eta besteak jarri omen zion eskuarekin 3 mesedez, eta besteak jarraitu omen zuen esaten ez zuela ulertzen, ez? Eta horrela, 5 minutu omen ziren, eta hilara sortzen hasi omen zen, eta hori ikusi zuenean saltzaileak hartu eta kobratu ginen zion, ez? Eta arekaldeik eta hurrengo etorri zenean esan omen zion 4 mesedez, ez? Eta horrek islatzen zuen benetan Euskaldunok erabileran ikuspegitik ze zailtasun eduki ditugun, eta nola askotan tensio handiko momentu bizitzan ditugun. Eta nik uste dut Euskaraldiak eman diola pultsio horri, behar horri irtera positibo bat, ez? Eta gainera, esango nuke ez da gititze egokia da, baina amablea, ez? Nire ustez oso inteligentea, ez? Egoera bortiz bati buelta emateko, positibon jartzeko eta benetan ekimena guk hartzeko, ez? Aurtengo edizioa, aurtengo Euskaraldia nola ari zara bizitzen? Nik uste dute dena daukagula bizipen pertsonala, ez? Gure inguruan, hori COVID-19ak zaildu egin du, izugarri. Nola nahi ere, nik uste dut, badaudela zantzu batzuk esate dutenak, urrats bat egin genuela aurreko Euskaraldian eta honetan urrats horren gainean ari gerala gehiago eraikitzen, ez? Arigunen mugimendu hori netzako funtsezkoa da eta adierazgarria da. Eta nik esango nuke lehenago hartu den bezala, gure etxean, Foru Aldundian, egia da, abia puntu ona geneukala, Peiok esaten zuen bezala, ziurrenik ezagutza horren beste edatzen denean erakunde batean, eta Euskararen edapena ezagutzaren ikuspegitik Foru Aldundian oso zabala da, horrek eskaintzi dizkigu aukera berriak, ez? Eta horren nik uste dut guk erronka hori geneukan, ez, Foru Aldundian, ez? Ezagutzatik erabilerara pasatzea, eta ohiturak aldatzea, eta hortarako parada aproposa izan da, zoragarria izan da, eta aukera hau baliatu egin dugu. Abenduaren 4tik aurrera ere, arigune horietan ereindako fruituak ematen jarraituko dute, ezta? Pello, zein ekarpen egin dezakete, etorkizunera begira ere, ariguneek aipatzen ari zinen aritik baita ere? Bai, ariguneak adierazten du zeintzuk diren euskararen erabilera normalizatzeko gutxieneko baldintzak. Eta orduan, ariguneak izan beharko luke konzeptu progresibo bat. Aurten hainbat arigune sortu dira, baina baita ere, erakunde, lantegi eta hainbat tokitan konturatu dira, ez dela posible izan arigune batzuk osatzea baldintza egokirik ez zegoelako. Orduan, badago 2 urteko tarte bat, jendea aurrez prestatzeko, hurrengo ekitaldirako, baldintzak sortzeko, jende guztia ulertzeko, praktikak egiteko, eta horrek eskatzen du plangintza bat. Eta eskatzen du neurriak, era guztietakoak, organizatiboak, politikoak, ze ulermena adibidez ez da improvisatzen den gauza bat. Eta orduan, Euskaraldetik, Euskaralda bitartean, hain zuzen ere, baldintzak prestatu berria urrengo edizioan askoz ere arigune gehiago, eta progresio horretan eduki beharko genuke horizonte edo ikusmira bat, noiz iritziko garen, adibidez, Gipuzkoa osoa arigune izatera. Eta horrek izango dugu, epe bat, ez dakit, konsensatu beharko genuke, ez dakit, 10 urte diren, 15 edo 20, baina Gipuzkoa osoa arigune izan beharko luke. Orduan hasiko litzateke benetako partida. Eta Kike Amonarrizekin hizketan jardun dugunean ere bidegurutzeaz hitz egin dugu, Olano jauna, zeuk ere duela 5 urte, berak hori aipatu zuenean, hemen Abadia saria jaso zuenean, berretsi zenuen. Egun bidegurutze horretatik irtetzeko zein da norabidea, hartu dugun norabiderik?
nik uste dut aipatu direla ze oinarri ipini diren, ez? Eta nik uste dut azkenean Euskaraldiak ematen diola bidea herritarren implikazioari, eta nik uste dut hori funtsezkoa dela, ez? Baina hortik aurrera garbi dago elkarlanaren ideia Euskalgintzatik bertatik ere ezarri dena eta erakunde publikoak barrenatu duguna, ez? Azkenean eragile publiko pribatu guztien arteko elkarlan hori funtsezkoa dela eta gero kontua da akademiak, ezagutzak, berrikuntzak rol oso importantea ekarriko dugula, ez? Orduan, 3 zutabe horiek ongi ezarria dauzkagu, nik uste dut, eta bidegurutze horrek perspektiba bat badamentza, nondik joan behintzat, eta zer egin nik uste dut gerozta argiagoa daukagula, eta hori funtsezkoa da. Garai batean nik uste dut, Pello esan zen, nora ez da zegoen, eta kezka izugarria, eta une honetan kezka jarraitzen du, baina nik uste dut norabidea markatuta dagoela. Pello, gehituko zenuke zerbait? Bueno, berriz azpimarratuko nuke ideia, Euskaraldia dela oso momentu interesgarri bat, babes masibo ikaragarria, nolabait, urtean zer egindako lana agertzen den momentu bat, eta danak elkarrekin egiten dugun horretan, elkarren babesa sentitzen dugu, eta balio du gauza berri asko sortzeko. Baina nolabait Euskaraldia da zerbait puntuala. Azpimarratu nahi nuke ze garrantzia eduki beharko luken geurean bi Euskaraldien arteko tarte hori, hain zuzen ere, lan isila egiteko instrumento didaktikoak prestatu behar dira, martxan jarri behar dira, erabaki politiko sendoak hartu behar dira, enpresetan plangintzak egin behar dira, eta orduan horrela lotuko genuke, ez badugu bibi Euskaraldien arteko lan hori egiten, segurazko ez genuke aurrera egingo, ez genituzke gutxieneko baldintzak prestatuko, Gipuzko arigune izateko, ez genuke prestatuko. Pellok egindako lanak, beti ere eremu pribatuan, eremu informaletan aplikatzeko pentsatuak diren lanak ezinbesteko laguntza izan dira, esaterako Euskaraldia bezalako egitasmoak abian jartzeko. Eskatu nahi nizuke Olano jauna, Pellok Jauregiren lanaren balorazio labur bat. Aipatu da, ni ez nijoa gilegi errepikatzea, nik ideia bat hartu diot Kikeri eta beste hainbati baita ere, ez da azkenean nola ezagutzatik esperimentazioko bidea egin duen Pellok. Nik uste dut hori dala intuizio bat eta dala prozedura bat gizartearen erronka guztiei aplikatu daitekeena. Guk adibidez lurraldean bertan, Foru Aldundiak etorkizunarekiz tresna jarri duenean martxan, gu dauzkagun erronka nagusiak lurraldean modu partekatuan aurre itxeko eta planteatzeko, hor giltza nagusia esperimentazio aktiboa da. Alegia, erronka guztiak esperimentazioaz, gizarte eragilekin elkarlanean, gizartearekin elkarlanean, baina segurunez erronka izugarriak planteatu beharrean, esperientzi txikiak bata besten ondoan, modu anitzean eta parte hartzea handiarekin martxan jartzea, nik uste hori dala bidea, eraldaketa sortzeko. Segurunez askotan asmo handiegietan galtzen gara, eta iruditzen zait bidea bestea dela. Eta hor nik uste dut hor, segurunez Euskararen atalean, Euskararen normalizazio atalean, horren inspiratzaile nagusia eta teoriko nagusia Pello izan dela, eta besteak beste gaurko errekonozimentua horretxegatik da. Euskaraldia 3 egun barru amaituko da, eta gaurko ekitaldia amaitu baino lehen ere, azken mezu bat eskatuko dizuet bioi, Pello? Nahi duzuna gehitu? Mezu bat, Gipuzkoa osoa arigune, noiz? Galdera ikurrarekin. Eta Olano jauna? Erronka hori politikoki inkorporatzea. Eta ez da erraxa eta lehenengo aldi entzuten dudala gaina ideia hori. Eta segurunez urrengo asteetan ze pentsatu emango dit. Eta nirekin bate beste askori ere bai. Tira, baina, Pello, sari bat jasotzera etorri zara, eta zu Olano jauna sari hori ematera. 2008ko Abadia saria, Xabier Anuntzibai, Beasaingo artistak sortutako lana hain zuzen ere. Hartu
Honenbestez, eskerrik asko Anton Abadia sari emate honetan, zuzenean ikusentzule izan zaituztegun guztioi. Eutsi Euskaraldiari, 365 egunez, eta amaitzeko, Alos Kuarteten azken doinua, ezpata dantza, hurrengora arte.